Kaixo, arratsaldeon eta ongetorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, kazetaguneak eskaintzen dituen zerbitzuen inguruan hitz egingo dugu, bale? Betiko moduan, zalantzaren bat edo baldin baukazue, beti bezala, komentario natala daukazue eta bertan idatzi dezakezue, zalantzaren bat edo baldin baukazue guk argitzeko galdetu eta argitzen saiatuko naiz, bale? Hitzaldean zehar begiratzen joango naiz komentario natal hau eta zalantzaren baldin baukazue, erantzuten saiatuko naiz bestela, amaieran gauza bera egingo dut, zuen zalantza edo kezkoiek argitzeko, bale? Vale, momentutxo bat. Hitzaldiaren izenburuak oso honetan, kazetagunea sekreturik gabe, zerbitzuari tekina atera jozu. Kazetagunaren erabiltzaile izan nahi duzu, alta matea eta gure zerbitzuan ezagutzea nahi duzu, ezagutu gure formakuntza eskaintza. Alde batetik, kazetagunea badakizue, zentro fisiko batzu direla, non bertan ikastaroak ematen diren, baina kazetaguneak ere eskaintzen dituen zerbitzuien artean, badaude onlineko zerbitzuak, bale? Edozein kasutan, zerbitzu fisikoetan edo onlineko zerbitzuetarako kazetaguneko erabiltzaile bezala nolabait altan emon bartzarete lehenengo. Onlineko zerbitzua baldin bada, zuzenean online egin dezakezue paus hori, izen ematearena, eta ikastaroa presentziala baldin bada, hau da, zentroretan bertan ematen dena, kaso horretan, gomendatzen dizuena da, zuzenean zentrora joan, galdetu, eta bertan izena eman, bale? DNI-a eta datuak eskatuko izkizuete altan emateko, eta listo. Online egiten baldin bezue, eta ondoren zentrura baldin zoazte, kaso horretan ere DNI eskatuko zaizue prozesua bukatzeko, bale? Ze online egin ezkero, datu batzuk nolabait ez dira betetzen onlineko formatu horretan, eta fisikoki nolabait agertzen zarretenean zenturan, momentu horretan egiten da pauso hori. Kasu horretan, onlineko zerbitzuan nola egingo genduke? Lehenik eta behin, kazetaguneko webgunea sartuko inateke, bale? Bai Googleen bitartez, edo kazetagunearen webgunea baldin bakaizue, zuzenean idazten dezute, eta listo, bale? Hori, zuen aukeran. Irubikoitz, kazetagunea.eus, bale? Edo, Googleen bilatu kazetagunea, eta ateratzen zaizuen lehenengo aukera izango da segurasko, bale? Horraz, hor zuek nahi duzu moduan. Behin webgunean sartzen zaretela, gazteleraz kargatzen bali maizue, hizkuntza aldatu dezakezue, goikaldean, eskubialdean, bale? Barra beltz baten sartuta dago, ES gazteleraz, EU euskeraz, bale? Hizkuntza aldatzeko. Beraz, hizkuntza aldatu nahi bali mazute, bertatik egin dezakezue. Eta ondoren, hor ondoan daukagu nire kontua, bale? Beraz, hor nire kontuan klikatu eta ateratzen zaigun menu hortatik bost aukera dauzkagu. Hasi saioa, erregistratzea, formakuntza plataforma eta kazetagunearen posta, bale? Kontua izango genuia hasi saioan emango genioke, kasu honetan erregistratzea, bale? Zer, suposatzen da, konturik oraindik ez daukagula, eta bertan klikatuko genuke, erregistroan, bale? Eta, edozein webunetan gertatzen den bezala, erregistro bat egiteko garaian gure datuak eskatuko izkigu, bale? Kasu honetan, erabiltzailearen datuak, bale? DNI-a, izena bizenak, eta pasahitza, bale? Behin datuak sartuta, pasahitza sortzeko, behealdean irudian ikusten duzun bezala, datuak sartzen dugun leiho horren azpikaldean jartzen digu pasahitzak ze ezaugarri izan behar ditun, bale? Pasahitzaren luzera, maiuskulak eta minuskulak izan behar dituen, eta horrelako informazioa, bale? Kasu honetan, online egiten ari gara nolabait alta, bale, erregistroa, eta kasu nolabait fitxa hau balio izango digu, hemen jartzen duen bezala, bale, onlineko altak gure urruneko zerbitzuetarako eta zure gune pertsonarako zerbidea eskaintzen dizkizu. Aurrez aurreko zerbitzuetarako gertuen duzun kazetagunera jo beharko duzu, bale? Lehen aipatu dizudana.
hemen nolabait pertsonaren erregistroa egiten ari gara, baina kasu honekin bakarrik onlineko zerbitzuetarako balio digu, bale? Presentzialeko zerbitzu baterako baldin bada, ba hori, kazetagunera joan beharko dugu, eta bertan nolabait izen amataren prozesua amaituko dugu gure DNI aurkeztuz, bale? Bueno, behin alta eman eta gero, alta emateko garaian ere, e-maila eta telefona sartu beharko dugu, bale? Zere datu horiek erabiliko dira gero, nolabait gurekin komunikatzeko, bale? Bai SMS bidez edo e-mail bidez. Ze aukera dauzkagu kazetaguneko webgune honetan? Ba, bueno, 5 arlotan banatzen da nolabait, bale? Ikastaroak alde batetik, urrengo ikastaroak bestetik, zentruak, berriak eta aldez aurreko hitzordua. Bueno, ez da guztiz derrigorrezkoa hitzordua eskatzea, bale? Baina gomendatzen da, zere kasu askotan gertatzen da, behin zentrura joan da, dinamizatzaileak ezin dizue nolabait kasurik egin, ikastara bat dagoelako, edo ja jendearekin dagoelako tramiteren bat egiten, edo beste horrelako zer, bale? Beraz, oso gomendagarria da, bale, hitzordua eskatzea, eta horrela, zentrura joan da, badakizue edo zuentzako denbora hor epe bat egongo dela erreserbatuta, bale? Berrien atalean, gazetagunekin zerikusia daukaten berrien informazioa aurkituko duzue. Zentruak atalean, hitzak berak esaten du, kazetaguneko zentruen informazioa emango digu, bale? Badakizue, kazetaguneak, daude Euskal Herriko Euskal Autonomia Erkidegoko herri guztietan ez gaude, baina gehienetan bai, bale? Eta, gazetagune hauen informazioa topatuko dugu bertan, bale? Beraien telefonoa, e-maila, hauen ordutegia, bale? Eta bertan ikus dezakegu zentru bakoitzaren informazioa. Urrengo ikastaroak eta ikastaroak atalean, bion artean, nolabait lotuta daude, bale? Baina atal ezberdinak dira. Urrengo ikastaroak atal horretan sistemak egiten duen zer da, epe laburrera begira, ze ikastaro dauden kazetaguneko zerbitzuak kontuan izan da, edozein zentrutan, bale? Berdin dio ze zentrutan. Zuzenean, lista bat ateako digu, zentru guztien ikastaroekin, bale? Epe laburrera begira. Eta ikastaroak atalean, ikusiko genukena da, kazetaguneak eskaintzen dituen ikastaro zerrenda, bale? Ikastaro zerrenda eta ikastaro ezberdinak. Ze ikastaro edo eskaintzen ditugu? Alde batetik, zerbitzu ezberdinak eskaintzen ditugu, bale? Alde batetik aurrez aurreko ikastaroak, hau da, talde batzuk osatzen dira, eta talde horre ikastaro bat ematen zaie, bale? Gai ezberdinetako izan daiteke, bale? Baina ikastaroiek aurrez aurreko ikastaroak izaten dira, eta hauek kazetaguneko zentruetan egiten dira fisikoki, bertan, bale? Ondoren, urruneko ikastaroak, bale? Kasu honetan, ikastaro hauek, bakoitzak bere etxean edo nahi duen tokitik egin dezake ikastaro hau, bale? Ez dauka kazetaguneko zentrura joan beharrik, bale? Epe bat dauka ikastara egiteko, praktikatzuk eta ariketa batzuk ere egin behar dituzte, bale? Baina ez daukate zentrura joan beharrik. Bestaldetik, bideokonferentziazko ikastara dauzkagu, hau da, bakoitzak bere etxetik edo urreneko kasuetan gertatzen den bezala, bakoitzak nahi duen tokitik, webcam baten bitartez eta mikro baten bitartez, bideokonferentzia bat egiten da, bale? Kasu honetan ere, eskaintzen diren gaiak, ezberdinak dira, baina kasu honetan, ikastarak nahiko laburrak izaten dira, bale? 2 egunekoak normalean. Ondoren, hitzaldiak, bale? Kasu batzuetan, kazetagune batzuetan, kulturetxe batzuetan, hitzaldi batzuk antolatzen dira, gai batzuk lantzeko, hitzaldi hauek 2 ordu ingurukoak izaten dira, bale? Hau ere, egiten dugu, bale? Ez dira ohizkoenak, baina hauek ere egiten dira. Tutoritzak, kasu honetan, hauek presentzialak izaten dira,
kazetaguneko zentroetan, bale? Kazetaguneko zentro baten aurkeztu hartzera, eta zalantzaren bat edo baldin badaukazu, ba, nolabait, saio bat antolatzen da, pertsona batekin, zalantza horiek argitzeko, bale? Ba, bueno, pixka telefonen inguruan edo, ba, bueno, okurritzen zaizuen gaia lantzeko, bale? Hori bai, galdetu dezakezua, horrek ez du esan nahi denetaz nolabait kontrolatzen dugunik edo dakigunik, bale? Beraz, hori ere kontuan izan behar da. Beti ez dela posible laguntza hori ematea. Saiatzen gara laguntza hori ematen, baina beti ez da posible, bale? Eta hori, laguntza eman, ez beste baten lana egin. Hau da, norbaitek kurrikulum bat edo egin nahi baldin badu, bueno, kurrikulum hori egiten laguntzen zaio, baina ez zaio kurrikuluma egiten, bale? Eta horrela guztiarekin. Gauzak egiten lagundu egiten dugu, eta gauzak esplikatzen saiatzen gara, baina ez dugu lan hori egiten, bale? Helburua, tutoritzaren helburua izan behar du, pertsona horrek ikas dadian nola egiten diren gauzak. Eta bukatzeko eskaintzen dugun beste zerbitzu bat, zuzeneko hitzaldiak, bale? Momentu honetan ikusten zauden hitzaldi hauetako bat, bale? Hau da, astean gai bat jartzen da, eta horren inguruko hitzaldi bat egiten dugu online, YouTubeko kanalaren bitartez, bale? Bueno, zerbitzu hauetan, kasu honetan, hurrengo ikastaroetan izena nola eman, bueno, hemen kontuan izan behar duguna da, behin erregistro hori eginda, hasierako pantailan ikusigun bezala, hor nere kontua agertzen den tokian, izena eman da baldin baukagu, gure izena agertuko da, bale? Izena ez badugu eman oraindik, naiz eta erregistratuta egon, hor aldeak egongo dira, bale? Zergatik? Ba, bueno, hurrengo ikastaroetan izena emateko garaian, aldez aurretik izena eman baldin badugu, sistemak badakitzen garen, ez aldez aurretik ez badugu izena eman, edo ez baldin bagara identifikatu, sistemak identifikazioa eskatuko digu nolabait izena emateko, bale? Horren aurretik. Eta, bueno, nola ingo nuke onlineko ikastarerako, bale? Ze hurrengo ikastareko atal horretan ikusten duguna da, epe laburrera, hau da, hemendik 2 astera, nolabait, 6 ikastaro daude egiteko prest, bale? Eta, kasu horretan, ikastaroak, onlineko ikastaro dauzkagu, aurrez aurreko ikastaro dauzkagu. Ze egin beharko nuke, bueno, lehenengo atalean sartu, filtroak erabili, bale? Iragazkiak erabili, nolabait guk nahi dugun ikastaro lehen bailen bilatzeko, eta behin ikastaro aukeratuta, izen emateko aukerari eman, eta orduan sistemak begiratuko du, guk izena aldez aurretik eman dugun, hau da, identifikatu garan edo ez, bale? Aldez aurretik ez bagara identifikatu, orduan identifikatu beharko dugu, eta aldez aurretik identifikatu baldin bagara, zuzenean konfirmazioa eskatuko digu, bale? Inskripzioaren konfirmazioa. Aurrez aurreko ikastera baldin bada, bueno, gauza bera, bale? Eta kasu honetan hitz egiten ari gara, ikastaroan bertan zuzenean ikastaroetara izena emateko, bale? Ez zerrendan izena emateko baizik eta ikastaroan bertan. Plazak baldin badaude, apuntatzen utziko dugu. Plazak ez baldin badaude, listan ikastaroa ez litzateke agertuko, bale? Bueno, aurrez aurreko ikastaroen atalera pasatzen baldin bagara, prozesua oso antzekoa da, bale? Aldez aurreko hitzordua, kasu honetan aldez aurreko hitzordua eskatu beharko nuke zentruan, ez da derrigorrezkoa, bale? Online ere egin daiteke inskripzio hori. Baina, pixkat gehiago nahi baldin badugu, zentruan hitzordua eskatu ezakegu, eta informazioa eskatu, edo tutoretza bat, bale? Eta kazetagunan dagoen pertsonak, bale? Dinamizatzaileak izena emango du zuen partez ikastaroan, bale? Hori beste aukera bada ikastaroetan apuntatu ahal izateko, bale? Itxaron zerrendan izena emateko, bale? Zentru batzuetan gertatzen dena da, jende askok ikastaro bat egin nahi duela, eta danak batera ikastaro egiteko ez dago tokia, bale? Beraz, zer egiten da? Bueno,
nolabait dauden plazak betetzen dira eta beste guztiak itxaron zerrendan geratzen dira eta hurrengoan berriro antolatzen denean, itxaron zerrendan dauden pertsonei abisatzen zaie. Vale? Bueno, itxaron zerrendotan izena emateko aukera gauza berdina, vale? Online egin dezakegu, lehen egin duen bezala, itxaron zerrendako aukera izango nuke eta bertan agertuko zaigu, vale? Itxaron zerrendan sartzeko aukera. Prozesua berdin izango litzateke onlineko kasu horretan. Eta aurrez aurreko ikastarorako, gauza bera, vale? Zentru batean hitzordu eskatu dezakegu, informazioa edo zalantzak aldin bazkagu bertan galdetu eta nahi izan ezkero ikastaroan apuntatzea, zerrenda hontan sartzea eskatu dezakegu, vale? Itxaron zerrendan apuntatuta egotea garrantzitsua da, vale? Zeren kazetagunetan antolatzen ditugun ikastaroak gure itxaron zerrenda honen arabera egiten dira. Beraz, komeni da jendeak benetan nahi duen ikastaro horretan itxaron zerrendan apuntatzea, guk lehen ikastaro horiek antolatu ahal izateko, vale? Ez badakigu jendeak ze ikastaro egin nahi dituen, guk nahi ditugun ikastaroak antolatuko ditugu. Ez pertsonak behar dituzten ikastaroak, vale? Beraz, gomendatzen dizuet, itxaron zerrendan izena ematea, vale? Lehen guk ikastariek antolatu ahal izateko. Zentruen atalean sartzen baldin bagara, ikusten duzen bezala, goikaldean irudi hori izango duzue, eta bertan hiru kaxa euskazue, vale? Probintzia, udalerria eta kazetagunea. Iragazkiak dira, bat, bi edo hiru iragazkiak erabili daitezke, vale? Ez daukagu derrigorrez hiru iragazkiak erabili beharrik. Zuzenean udalerria aukeratu dezakegu eta bertan herria idatzia adibidez, vale? Eta gero udalerrietako kazetagunea. Herri normaletan bakarrik kazetagune bat izango da, baina hiritan Donostia, Bilbo, Gasteizen kazetagune bat baino gehiago daude, vale? Beraz, kasu horretan udalerria aukeratu beharko dugu eta ondoren kazetaguneko atale horretan zentru bat baino gehiago izango dugu. Herrietan normalean bakarrik bat agertuko da azkeneko atal horretan, vale? Horrekin bere fitxa agertuko da eta zentroaren informazio guztia ikusi nahi baldin badugu, fitxa hori ireki behar izango dugu. Zentroaren argazkiak ikusteko, kanpotik, barrutik nolakoa dan, beraien zentroaren ordutegia ikusi alizateko, telefonoa, eta azpikaldean, normalean, izaten dugu, aukera bat, botoitxo bat, begiratu alizateko ere bai, zentro horretan ze ikastaro den, bertatik ere begiratu daiteke. Berrien atalean, pixkat, lehen komentatu dizuen bezala, kazetagune zerbitzuaren inguruko informazioa topatuko dugu, bale? Noizean behin gauzak argitaratzen joaten gara, kazetaguneko zerbitzuekin zerikusia daukana, bale? Edo teknologiaekin zerikusia daukan informazioan nolabait publikatzen saiatzen gara, bale? Eta beti bezala, kazetaguneak ere bere sare sozialak dauzka, bale? Twitter, gaur egun Twitter jaz da, isa sare soziala dauka izena orain, Facebook, YouTube, Instagram, eta gero bloga, ere badaukagu. Blog horretan ere, kazetaguneko zerbitzuen inguruko gauzak eta teknologia berrien inguruko gauzak argitaratzen dira bertan, bale? Beraz, horrelako gauzak interesatzen bazaizue, gure sare sozialak jarraitzea gomendatzen dizuet. Beste atal bat, aldez aurreko hitzordua hartzeko atala, nahiko sinplea da, hasteko, aldez aurreko hitzorduko atal horretan sartuko gara, eta ondoren, eskatzen dugun lehenengo gauza zein da, zen kazetagunean hartu nahi dugun hitzordua, beraz, zentroa aukeratu beharko dugu, ondoren, ze egunetan ere aukeratu beharko dugu, eta aukeratutako egun horren arabera, ze ordu dauden libre eskainiko dizue, Tartan ere, aukeratu beharko duzue,
hitzordua zertarako den baku bat egiteko, hau da, bakuaren tramite bat egiteko da, metapuestako tramite egiteko da, informazio orokorra galdetzeko, da, baite txartelako informazio frogen araberako informazioa galdetzeko, edo ikastoren informazioa galdetzeko, kasu horretan informazio orokorra aukeratuko nuke, eta gero, lehen aipatu dudan bezala, gure zerbitzuen artean tutoritzak daude, bale? Beraz, zuek tutoritza baterako tartea erreserbatu nahi baldin bazute, bertan aukeratuko dezute, bale? Tutoritza eta tutoritza teknologiko aukera hori, bale? Markatu. Erreserba egiterako garaian kode bat izango dugu, kode hori ere e-mailean bidaltzen zaigu, oda, ikastaro batera apuntatzen garenean ere, e-maila iritsiko zaigu, ikastaroko informazio hori aipatuta, bale? Itxaron zerrendan izena ematen baldin dugu, horrek ere, e-mail bat bialiko digu, abisu bezala, nolabait, erreserba horren edo izen emate horren datuekin, bale? Ze ikastarotan eman duzuen izen ematea, eta bale, ikastaroan izen ematen duzuen, ikastaren kazetagune zentrua, zein egunetan, zein orduetan, eta bale? Kasu honetan ere, aipatu barra dago ikastaroetan eta izena ematen duzunean kasu batzuetan, kasu batzuetan ez. Iristen zaizuen email horretan ere, ikastaren hizkuntzare agertzen da, bale? Beraz, hemen zentruan galetu, kasu batzuetan jende asko baldin badago, agian badago jendea, euskeraz eta gazteleraz ikastaro ezberdinak antolatzeko. Baina, herri txikietan normalean ez dago hainbeste jende hizkuntzaren arabera nolabait taldeak osatzeko, eta kasu horretan gertatu daiteke ikastaroa hizkuntz batetan antolatuta egotea, baina gero ikastaroa beste hizkuntz baten ematea, bale? Taldeak danok ez badakigu euskaraz adibidez, gazteleraz egingo litzateke, naiz eta ikastaroa euskaraz antolatuta egon, bale? Beraz, zalantzarik baldin bakoitzeko gauza hauekin, zuen kazetagunean gauza hauek aldetu, bale? Hau batez ere, hori, gazetaguneko ikastaro, arrez aurreko ikastaro horietan, bale? Aldez aurreko itzordua daukagunean, bale? Itzordua hartu baldin dugu, baina gero, beharrik ez baldin badukagu, genuken arazori, konpondu dugulako edo horrelako zeozer, gomendatzen da ezeztatzea, bale? Bai deituz edo bai zuen kontudan sartuta, nolabait, itzordu hori nolabait ezeztatuta, bale? Erreserba hau ezeztatzeko, erreserbaren kodea behar dugu, bale? Eta kode hori bertan sartuta, zuzenean itzordua ezeztatu egin daiteke, bale? Baina hortarako erreserba kode bat izango dugu. Kode hau, lehen esan dituen bezala, itzordu bat hartzen dugunean, e-mail bat iristen zaigu, bale? Eta e-mail horretan itzorduaren datuak egon dira. Horien artean kodea egongo da, bale? Bueno, kontuan hartzeko, kazetagunaren zerbitzua erabiltzeko, erregistratu egin behar dela, bai web horritik, bale? Hau da, irubigoitza-kazetaguna.eus webunetik, edo kazetaguneko zentru batetik, bale? Inguruan daukazuen edo gertuen daukazuen kazetagunetik, edo zuek nahi duzuen kazetagunean, bale? Berdin dio nun bizi zareten edo zein herritakoak zareten, edo zein kazetagunera joan zaitezkete zeozer galdetzera, ikastaro baten nolabait parte hartzera, edo zertara, edo zein kazetagunera joan zaitezkete, bale? Urruneko bideokonferentzia bidezko eta hitzaldien bidezko presentzialekin ditugun ikastaro urruti, bideokonferentzia eta bidezko eta hitzaldien bidezko presentzialekin ditugun ikastaro modak, bale? Bueno, ez ikastaro ezberdinak dauzkagu, bale? Urrunekoak, bakoitzak bere etxean egiten dituenak, bideokonferentziazko ikastaroak, bale? Hau da, online bideokonferentzia baten bitartez egiten direnak, kasu honetan ikastaroek nahiko laburrak izaten dira, eta gero bestaletik, hitzaldietan ere egiten diren hitzaldiak dauzkagu, bale?
hitzaldi presentzialak esan nahi dut, bale? Orduan, hor bakoitzak aukeratu ezala zein den gehien gaiaren arabera, bale? Aukeratu ezala nahi duen ikastaro hori eta bere inguruan eta bere ordutegiekin eta gauza guzti hauek kontuan hartuta, bale? Eta, arpidatu zaitezte gure YouTubeko kanal hontara, eta gure sare sozialetara, bai ikastaro berrietaz, edo eskaintzen dugun zerbitzu berrietaz, nolabait, informatuta egoteko, bale? Eta, gauzak ez galtzeko, bale? Bueno, mila esker, gaurkoan gurekin hemen egotagatik, ikusten dudanez ez dakazu zalantzarik honen inguruan, beraz, hemen utziko dugu, badakizue, lehen aipatu dizuedan bezala, astero hitzaldi berri bat daukazute. Hurrengo hitzaldia Pasaitzak kudeatzeko aplikazioan inguruan izango da, bale? Badakizue gaur egun, internet bidez egiten dugun edozer gauzak suposatzen du izena eman behar dugula, eta izena ematen dugunean, nolabait, erabiltzailea eta pasaitz bat daukagu, eta azkenean zerbitzu askotan izena ematen dugunean, segurtasunez, gomendatzen dena da, bakoitzean pasaitz ezberdin bat sartzea, bale? Baina, karo, 20 tokitan 20 pasaitz ezberdin sartzen ditugu, guzti hori kudeatzea izaten da, bale? Hortarako dauzkagu merkatuan, aplikazio ezberdinak, bale? Pasaitzak kudeatzeko, pasaitz lista hori nolait kudeatzeko, bale? Urrengo astean, urriak 24, lehenengo deiak eta adingabeentzako GPS-a, bale? Hori, pixkat adingabeentzako, nolabait, telefono batekin eta nolasteko ze aukera edo gomendio dauden, bale? Eta hilabetea bukatzeko, bale, aparkalekuetan ordaintzeko aplikazioak. Badakizue aparkalekuetan, nolabait, OTA zerbitzu hori egoten dela, eta zerbitzuak ordaintzeko ere, kasu askotan, telefono bidez egin dezakegu, bale? Baina, hori egiteko, lehenengo aplikazio bat instalatu behar daukagu telefono, bale? Kasu honetan, hitzaldia aplikazio hauen ingurukoa izango da, bale? Bueno, mila esker gaurkoan gurekin ematagatik, eta hurrengora arte. Agur!